Tutorial honetan, kultura ondarea zer den eta bereiz daitezken kultura ondare mota garrantzitsuenak zein diren azalduko dugu. Kultura ondarea, belaunaldiz belaunaldi transmititzen diren eta gizakientzat eta gizartearentzat garrantzitsuak diren adierazpenen multzoa da. Adierazpen horiek materialak edo inmaterialak badira ere. Hiru kultura ondare tipologia handi bereizi ditzakegu. Beraien izaeraren arabera. Horietako bakoitzean hizkuntza artistikoa edo estetikoa erabiltzen dutenak eta helburu funtzionalagoa dutenak bereiz ditzakegu. Beste ezer baino lehen, eraikitako ondarea edo ondare higiezina daukagu. Eraikinek eta mota guztietako eraikuntzek osatua. Eliza gotikoa edo errarazimenduko eraikin zibila eraikitako ondarearen adibideak dira, eta estilo gotikoaren edo errenazimendukoaren arte hizkuntzen bitartez daude irudikatuta. Baserri etxeak edo artzaien bordak bezalako eraikuntza herrikoiak berriz, betidaniko bizitzeko moduekin lotuta eraikitako ondarearen adibideak dira, irizpide funtzionalek eta ez estetikoek gidatuak. Bigarrenik, ondari igikorra dago. Tokiz alda daitezken ondasunek osatua. Izaera artistikoa edo gehien bat funtzionala izan dezakete. Ondari igikorraren barruan pintura, eskultura, grabatua, urregintza, bitxigintza, ehungintza, zeramika, altzariak, sigiluak, musika tresnak, erabilera merritarreko objektuak edo hainbat motatako makinak daude. Kultura ondarearen hirugarren talde handia ondare inmaterialak osatzen du. Hau da, ukitu ezin daitezken giza kultur adierazpenek osatuak. Horiek ere izaera artistikoa edo funtzionala izan dezakete. Kultura ondare inmaterialaren barruan hauek egon daitezke. Musika, dantza eta antzerki tradizionalak, hizkuntza eta ahozko literatura, sinesmenak, jaietako errituak edo zeremonietako jardunbideak, herri jolasak eta kirolak, elikatzeko erak, gizarteratzea eta gizartea antolatzeko erak, edo ezagutza tradizionalak. Ezagutza lortzeko erabilitako informazio iturriaren arabera, kultura ondarea hiru talde handitan zailka daiteke. Ondare arkeologikoa, ondare etnografikoa eta ondare dokumentala eta bibliografikoa. Ondare arkeologikoa, aztarna materialak erabiliz, informazio eta ezagutza historikoa ematen duena da. Ikerketa sistemen eta teknika arkeologikoen bitartez, estratigrafia edo karbono 14a adibidez. Ondare etnografikoa giza taldeen kultura jardunbide tradizionalen behaketaren bitartez lortutakoa da. Lanbide tradizionalekin erlazionatutako azterlana eta informazioa da ondare etnografikoaren adibide bat. Ondare dokumentala eta bibliografikoa gure iraganari buruzko ezagutza lortzeko informazio iturri gisa dokumentu historikoak eta liburuak erabiltzen dituena da. Artzibategi eta liburutegi publikoetan zein pribatuetan dago. Familiaren zuhaitz genealogikoa egitea da ondare dokumentalaren adibidetako bat, eta argiltalpenetatik lortutako testu grafiko edo argazki informazioa ondari bibliografikotik lortutako ezagutzaren adibidea da.